Egia esan da, nire buruak kokatu arte, apur bat urduri xamar hartu nuen zera, baino oso motibatuta nago orain, gogotsu ari naiz. Kontseiluan gainera kide berriekin batera lantalde aberasgarria eta eraginkorra izango dena osatzen dugula esango nuke. Orduan, tira, horrek ere motibatu egiten datozen erronkei aurrera egiteko. Langile moduan ez dara matzat hainbeste urte ikastolan, egia esan da, baina badira ja 11 urte ama bezala kooperatibista naizela, eta oso argi genuen nola eta non ezi eta hastea nahi genuen gure semeak. Orduan, ez bakarrik euskaragatik, euskal kulturagatik, kooperatibista izaerak ere erakarri gintuen nahikotxo. Nire lehen hastapenak Armentxo Guraso taldean izan ziren, epe motz batean, eta gero lantalde ezberdinetan aritu naiz ere, eta azkenengo 2 urtetan kontseilu errektoreko kidea izan naiz, eta bertan azkenengo urtean hezkidetza taldeko arduraduna. Berez ikasturtea zeginen patio berriarekin, baita LH-ko obra berriekin, eta horrek dakarren metodologiarekin bat datorrela, ez? Eta modu positibotzat baloratzen ari dela esango nuke. Bestetik ere, lantaldeak apian zeudenak ganora zein dut aurrera, Euskara Guraso taldea, Hezkidetza taldea, Krosa, ikastolako jaia, Arauzkarezekoa, nola ez? 2 lantalde berri sortu dira aurten, batetik barne araudiarena eta bestetik kirol lantaldearena. Irakaslegoari dagokigunez, bestetik, imon formakuntza jaso dugu, ikastolen hezkuntza marko orokorrari buruz dana, eta bertan aztertu dugu ikastolen mugimenduaren ibilbidea pixkat. Hausnartu dugu ere zeintzu diren etorkizunari begirako urrats horiek, pertsona eredu berria ardatz duelarik. Gurean Araukako ikastolen festa honetan parte hartzera animatzen zaituzte. Oso polita da, oso egun berezia izaten da, eta ni txikian nintzeneko oroitzeapen gutxi baditut ere, Arauzkarazeko festak baditut gogoan, zelan pasatzen genuen bai familia artean, lagunekin, eta aukera izugarria iruditzen zait, komunitate osoarekin bizitzeko eguna, ez? Erronkarik nagusiena ikastolan parte hartzea areagotzea edo sustatzea da. Kooperatiba izaera daukagu, horrek esan nahi du erabakitzeko aukera daukagula, eta ez bakarrik hori, gauza nahikotxetan parte hartzeko aukera ere. Horretaz harro egon beharko ginateke eta nik uste aprobetxatu beharko genukela ere. Bakoitzak bere aletxoa jarriz, gure seme alabek eta gure txiki eta zain txikiak diren horiek behar duten ikastola eraikitzen jarrai dezagun, ez?